Gure haurren osasuna. Zeren gainetik, ez degulako nahi gure haurren osasuna arriskuan jartzerik. Danok, dagoeneko oso ondo dakigu, hor erraustegi bat martxan jarri nahian dabiltzala. Guk jakin nahi dugu, guraso bezala, horrek gure seme-alabengan ze ondorio ekarri ditzakeen, gure seme-alabek ze arrisku dituzten, eta guk beti gure seme-alaben osasunaren alde, osasuna bermatzen alde egingo dugu. Oso politizatu egindala azkenien gai hau, askotan alderdi ekonomiko eta alderdi politiko ekartzen dute gaina, eta beste alderdi hauek, guk gaur hemen azaldu nahi dugun alderdiak, pixka bat baitzalera pasatzen dira, guk berriro, berpiztu nahi dugu, gure ardura, guraso bezala, gure interesa eta konpromisua gure haurrengan kokatzen dela, gure haurren osasunarengan. Eta guk hildo hortatik jarraitu nahi dugu, gure haurren osasuna bermatu nahian. Litzaiguke, gizarte talde gehienak baita ere, ikuspegi hontatikan lanean jarraitzea. Beraz, jardunaldi hau, gaurko saio hau, batez ere bideratua dago informazioaren inguruan. Pentsatzen degulako informazioa jaso egin behar degula, informazioa kontrastatu egin behar dela, informazioa modu libreenean partekatu egin behar degula, eta gaurko jardunaldiari nolabait ere eman nahi genioke alderdi hori, ez? Guk hemen ikuspegi guztiak jaso nahi izan ditugu. Libreki bakoitzak duen iritzia eta dakiena azaldu dezan erraustegiaren eta bere ondorioen inguruan. Esan beharra dago ez dela posible izan. Saiatu arren, osasun publikoko ordezkariak ez dirala etorri. Ez konbidatu ez zailako. Etorri ez dutelako etorri nahi izan baizik. Izlari bezala, beraien tartea izango zukeen, baino ez da posible izan. Hau, utxune bezala bizi dugu. Ze gaur, libreki hemen azaldu nahi genituen bakoitzak, aukera eman bakoitzak dakiena, ez hemen azaltzeko aukera eman nahi genuen. Eta azkenik igual, aipatu diruaren alderdia. Talde honek, gurasos talde honek, ez du finantziaketa nahi. Nolabait horrek askatasun gehiago ematen digulako, libreago sentitzen geralako, gure bidea inor oztoporik jarri gabe egiteko. Horrek bere buelta badu. Hau antolatzeak ere, koste badauka, diruaren sobran ez daukagu, eta orduan hor, gajatxo bat, urna bat badago erteran, eta orduan borondatea eskatuko dugu. Eta Inigok metatu egin dituzte ikerketak eta danak demostratuz erraustegi baten ondorio larriak. Nik eskertu dut informazioa zuzena, argilea, gardena, baina datuen gogortasuna latza izan da. Gero klarak erraustegiaren ondorioen aurpegia jarri ditu. Eta nork esan, hemendikan urte batzuetara, gure seme-alaba, biloba baten aurpegia baita ere modu horretan azalduko ez denik. Beraz, gure etorkizunaren aurrean eta gaur jaso degunarekin hau zabaldu beharra dago. Eta gero hor dauden zirkulu horiek, nolabait azaltzen dituzte, diametroak, ikastetxe horiek, 200 ikastetxe, 79.000 gora ikasle, unibertsitariak kontatu gabe, 10.000 inguru izango lirateke, hor barruan ez dira sartzen unibertsitate pribatuak, eta orduan igual likatuz,
lau ikastetxe azaldu ditzakegu. Landaberde ikastola 1,4 kilometrotara aurkitzen da, 203 ikasle ditu. Antigo Luberri, badirudi Donosti urrutian dagoela, baina lehen entzun ditugun datuekin eta ikerketekin, begira, 6,3 kilometro besterik ez daude zuzenean. 836 ikasle ditu. Eta horrela, entzatu, zenbat ikastetxe, 200 hain zuzen, daude, mapa honek biltzen ditunak, erraustegiaren bueltan. Baditugu beste pare bat ez. Lasalle Berrospe, Andoainen, 4,5 kilometrotara, 1.309 ikaslekin, eta azken ikuset beste badala? Ez. Eza azaldu egin behar dugu. Ez gaude lasai. Guraso bezala ez gaude lasai. Despolitizatu, gizarteari itzuli, eztabaida. Honekin, ezin dugu politikatara jolastu. Gure aurrekin ezin daiteke jolastu. Adostasun zabal baten bila abiatu beharko genduke. Soluzio bat behar du honek, baina ez da erraustegia. Ez duelako bermatzen gure seme-alaben osasuna. Babes eta prebentzio printzipioetan oinarritzen gea. Eta printzipioetan oinarrituta garbi ikusten dugu gure aurren osasuna ez dagoela ziurtatua. Lehen urratsa hemen eman da. Eskertzekoa da zuen presentzia. Baina aurrera jarraitu beharra dago. Manifestuaren sinadurak biltzen gabiltza. Ia bihazetan 3.000 sinadura bildu dira. Web horrian daude, bertan registratuz edo deskargatuz egin daiteke sinadura hau. Hauxe da.